Jarraian, modu erraz eta argian ikusiko dugu nola erabili behar dugun Pegoran herritarrentzako zerbitzu bulegoan dagoen terminal edo makina berria. Adibide gisa, errolda bolantea edo ziurtagiria nola eskatzen den ikusiko dugu. Lehenik eta behin, ukitu pantaila hasteko botoia sakatu behar duzu. Orain, hizkuntza aukeratuko dugu. Ondoren, errolda bolanteak aukera hautatu. Jarraian, zure nana edo aiza jarri beharko duzu argazkiak gorantz begira duela. Zure nortasun agiri nazionala edo aiza zuzen edo behar bezala jarri ondoren, egin klik eskaneatu botoian. Ondoren, pantailan agertzen den informazioa zuzena dela egiaztatu beharko duzu eta zuzen botoia sakatu. Orain, inprimatu nahi duzun bolante mota aukeratuko duzu, banakakoa edo historikoa. Azkenik, aipatutako bolantea inprimatu eta jaso egin beharko duzu nanarekin edo aizarekin batera.